Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Senyoreok, aitor ditzagun bitasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakidu da jaino guzti izan zua da gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintza zeruetan janko hori, eta pakean errean haren egoko bezonei. Hain handieta ere zaitugulako, horazu, bereikatuazu, gorespen zuri, hausko ezagur, eserrak zuri. Jainko jauna zeruko egere, jangoiko aita guztiakuna. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bidotz, aitaren seme. Zuk kentzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Zuk kentzen dezu munduko pekatua, entzun gure daia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erroki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goi-goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren erratar, amen. Egin dezagun gotoituz. Oi jainko, zure semea, haragizko zure gure izaeran agertu da. Egizun kanpotik gure antzeko etortzen dugunak, erabili gaitzala barnetik bere antzeko eginez. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarren bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik, jeiki zaitez, argitu Jerusalem, badator zure argia. Zure gainean ageri da jaunaren entza, begira, lainoak estalirik dauka lurra, eta ilunpeak inguraturik dauzka herriak. Zure gainean ordea, jauna jeikiko da, eta haren entza agertuko zure gainean. Zure argitara etorriko dira herriak, zure egun sentira erregeak. Jaso itzazu begiak zure inguruan eta ikus, guzti horiek elkartu dira eta zugana datoz. Zure semeak urrutitik datoz, besoetan dakarzkite zure alabak. Hori ikustean gainezka poztuko zera, harrituko zaizu bihotza eta zabalduko. Itsasoko aberastasunak zugana etorriko baitira, eta atzerrietako ondasunak zuri ekarriko dizkizuten. Gamelu taldeek estaliko zaituzte, Madiango eta Efako tromediarioek, sabatik datoz guztiak, urrea eta intzentsua dakartitela, eta jaunari gora eta gora diotela. Jaunak esana. Kanta jaunari, lur guztiak, egin alaitzu haren nahian. San Pablo apostoluak Efesotarrei, senideok, entzunik duzue, jainkoaren grazia zuen artean zabaltzeko eginkizuna eman zaidala. Goi agerpenez ezaguterazi baitzain neri Kristoren misterioa. Lehengo denboretan gizonei jakinerazi ezin zaien misterioa. Orain, Espirituaren bitartez, haren apostolu santuei eta profetei agertua izan zaien bezala. Jesu Kristorengan ondare beraren kide direla, alegia, atzerritarrak ere, berri honaren bidez, gorputz beraren atal eta promesa beraren oinordekide. Jaunak esana. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan, honela hotz egiten zuen Jesusek, nere Joanek,
nere ondoren dator, ni baino ahaltsuagoa dena, ni ez bainaiz inor makurtuta, haren oinetakoen lokarriak askatzeko ere, nik urez bataiatu zaituztet, harek ordea Espiritu Santuaz bataiatuko zaituzten. Egun haietan Galileako Nazaretetik etorri zen Jesus, eta Joanek Jordanen bataiatu zuen, eta berehala uretatik ateratzekoan zerua urratzen ikusi zuen, eta Espiritua uso idurian bere gainean jaisten, eta zeruko mintzo batek honela esaten zuen, zu zera nere semea, nere maitea, zu gandut nere atsegina, jaunak esana. Gaurkoan Jesusen batailua ari gera ospatzen, eta gaurko festa honekin amaiera ematen zaio Eguberrialdiari. Hau da, liturgikoki gaurkoa dugu azkenek eguna Eguberrialdi giroan ospatzen ari gerana. Bihartik aurrera berriz ere arropa liturgiko normala txuria izan beharrean berdea izango da, eta urtean zeharreko garai normalari ekingo diogu. Eta Jesusen bataioak batez ere bi gauza ekartzen dizkigu, edo jartzen dizkigu gure begi bistan, gure begi aurrean. Lehenengoa da, esan genezake, une hura izan duzan Jesusen bizi izkutuaren eta bere bizi publikoaren arteko muga esateko modu. Hau da, ordura arte Jesusek ez zuen apenas ezer berezirik egin. Evangelioak etartzen baditugu, bere haurtzaroaren inguruan oso gauza gutxi agertzen zaizkigu. Jaiotzeko kontu eta bai, gero 12 urte zituela tenploan galdu zela, eta gero Mariak eta Josek hartu zutela garai hartako jakintsuei eta lezioak emanez, eta danak harrituta bere jakinduriarekin, baina hortatik aparte ez da ezera egatzen evangeliotan. Eta horrek ulertzera ematen digu Jesusen bizimodua normala izan duzela. Hau da, beste edozein gaztek egiten dituen oso gauza antzekoak egingo zituela bere bizitzan. Eta azken finean, berak dena konpartitu nahi izan zuen gurekin, eta denetan gure antzeko egin zen pekatuan izan ezik. Horregatik, bere ikasketak eta egingo zituen, bere lanak, ikasi seguru behare zurrin bezala, aritu zen lanen, Jesus, Joserekin, eta bataioa izan duzan, esan genezake bere bizitza publikoaren abia puntua. Orduz geroztik hasi zen apostoluak aukeratu zituen, zenbait mirari egiten, bere predikuak eta bere parabolak eta horienak erakusten. Eta bigarren gauza, gaurko festa honetan agertzen zaiguna, da une berezi hartan Jesus Jordan ibaian sartu eta Joanek bataiatu zuen hartan halako teofania bat gertatu zela. Hau da, jainkoa agertu zen, hirutasunean. Hor jainko semea guretan zegoen, aitaren ahotsa entzun zen, zu zera nere seme maitea, zu gandut nere atsegina, halako ahots bat entzun zen, eta agertu zen Espiritu Santua uso idurian. Beraz, aita, semea eta Espiritu Santua hirurak agertu ziren, halako teofania bat gertatu zen. Jesusen bataio ospatzeak ere, eta honekin bukatuko dut, gure bataioa dakarkigun gogora. Egia da, Joanen bataioa eta Jesusen bataioa ez direla berdinak. Joanen azan bakarra pekatuak barkatzeko, Jesusen bataioak baita ere pekatuak barkatzeaz aparte, baita ere bizia ematen digu. Jangoikoaren Espiritu Santua eta bere grazia ematen dizkigu. Jesusen bataioa ospatzean ere, jangoikoarekiko esker ona agertu behar diogu, guk bataioa ere txikitan jaso izan dugulako, doai haundi paregade bat bezala beti izan bezagula bihotzean. Sinisten dut jangoiko eta guzti dut, zero lurrenik
gure doai hauek, zure seme maitea jarri dituzu zekuetan, eta iguzu zure sarritzarien eskaintza hau, munduko pekatuak hartu duenaren opari egin dalian. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jakoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen, non nahi eta bitizini eskerrak ematea jaunak aita guztiz santu, jangoikoa guztidu betireko hori. Seinale diragarez, ezaguterazen duzu gau, Jordan ibaiko bataionarian. Zerutik jaitsitako hitzak jakinazi du, zure hitza gizonen artean dagoela. Eta Espiritu Santuak oso itxura nagatuz adierazi digu, Jesus, zure sarritzariaren Mesias, behartsuei berri ona ekartzen ari darian. Horregatik, zeruko talde guztiekin, lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri jainko guzti zaundi hori etengabe kantatuz. Santo, Santo, Santua, dira Egin behar zure nahiak zerua
berria ekarri. Jagoikoaren indotxa, zoko zerrezuko pekatua, Ona hemen jagoikoaren indotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena zoriontsuak jaunaren nahi dituak. Jauna, nire zion, etxea sartzeko, egin dezagun. Jaun errotitxua, doai santu hauez aserik apalik dei egiten dizugu, egin gaitzazu zure semearen hitzaren entzule zintzo, izenez eta izatez zure semea alaba izan gaitezen, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bakarrak gazteak zuen orduan bi hilete izan ditugula, amaitetako bizetan noretzan deietxea, eskertuko dugu, eta gero atxalden, lautan sasiatzen, baina gero eskenak ikusten lautan jartzen dula, eta da ikaela oso jauna zuekin, berika zaintzatela jaineko guzti alimak gaitak eta semean eta espiritu santuak zoazte jaunaren